egia esan asteleenetikan bizitu dut, topaketa hau, eta urduritasun pixkatekin eta batez ere ilusio handiakin joan nintzen saio hartara, eta egia esan gozatzeko moduko saio bat izan zen, emozio askokoa, tentsio askokoa ere bai, eta oso sensazio goxuakin eta aberatsakin atea nintzen, eta uste dut denak atea ginela, ez? Talde sentsazio bitxi batekin, ez? Berez, taldez ginelako eta elkarrere oso gutxi ezagutzen genulako aurrez. Bai, Austriarrena uste dut guriaren gandik agian desberdinena dela, edo niri behintzat urrutien geratzen zaidana ibal hoxe da. Gero Mexikarren gandik nintzako harreta emateko izan zen, batez ere gaitasuna, ez? Improvisazio gaitasun hori musikakin lotuta, Juliorekin bateak kantatu zuten eta ze ondo uztartzeko gai izan zen, biztu dintzuten nolabait, ez? Bomberoen egoitzan, eskerrak ez, bomberoen egoitzan geunden, holako zu bat biztu zuten eta jendea asko iritsizte dela uste dut, Mexikarren lana. Eta gero Maribel eta Mateo, Mallorcatik zeozer ezagutzen, ez, baien improvisatzeko era, baina bereziki ederra intzitzaidan edo bereziki iritsi zitzaidan. Enakan nolako oroitzapenik, ez, sakontasun hori edo zeukatenik kantuan eta asko gozatu nun beraiekin ere. Kasualki Maribel aurretik ezagutzen nun, Mallorcan ezagutu nun, oporraldi batean, eta xelebra izan zen, gaia jarri orduko, agian hemen dakagun eskemekin edo nik oso argi neukan nondik kantatu behartzen, pixka bat kontraiteko jarrera bat hartzea, eta hor ikusi zen, ez? Diferentzia bertsotan egiteko eta berak joera hundi erakutsi zunez, glosa defenditzeko nolabait, eta horrekin umore gutxi intzitekela, ez? Sentitzen zuen. Eta gero ja behin pixka bat arila hartu genunean, gustora. Azkenean oso era desberdina da pentsatzeko, ez? Entzunala ulertzen nun gutxi gora bera, baina ez zera bat ordan irakurri arte nintzen pentsatzen hasten, erantzuteko aukera sortzeko, bestela ere muga hori amildegio izanez, pixka zubitxo bat eraikitzeko, baina bukaeran nahiko asebeteta gatu ginen, Maribelek beak santzean, jo creo que hasi está bien, ez? Pixkat borobiltze hori edo bilek sentitu genula, eta politia izan zela. Tensio handiko momentua, baina nahi behintzat oroitzapen goxo utziko diana.